Kaixo guztioi, aizue, beti esaten da etorkizuna haur eta gazteen esku dagoela. Bai, jakina, baina haur eta gazteek ere zer ikusi, hura ikasi egiten dute. Es que, ¿cómo son? Zer, nire semea? Zurea, nirea, denak. Atzo estábamos tomándonos un café en el Erkupe y les veo jugando a cocinitas. Ka? Dena erderaz ari ziren. Ja. Hurbildu eta esanien, aizue umeak, euskeraz egin. Ba aldakizu zer erantzun zidan txikienak. Zer? Aizu, gurasoetara ari gara jolasten, Etorkizuna ez dago haur eta gazteen esku soilik. Gaur egiten dugunak zeharo baldintzatu dezake haien jokaera. Baina ez haur eta gazteena bakarrik, baita inguruan ditugun gainerako guztiena ere. Egunon, ebaki deskafeinatu bat, mesedez. ¿Perdona? Un cortau descafeinado, por favor. Bai, batzuetan halakoak ere gertatzen dira. Baina pazientzia pixkatekin bestelakoak ere sortu daitezke. Egunon, ebaki deskafeinatu bat, mesedez. ¿Perdona? Ebaki deskafeinatua. Cortado descafeinado. Bai, hori da. ¿De sobre o de máquina? Makinakoa. ¿Grande o pequeño? Handia. Eskerrik asko, zenbat da? Bat, eta hogei, eta amabos. Oso ondo! Ikasten, poliki. Jende asko eta asko dago euskaraz ulertzen duena, eta horiekin ere euskaraz bizi gaitezke neurri handi batean. Hala bedi, agur, ondo bizi! Guzti zentzuzkoa da esaten ari naizena, ezta?